Bai, egun honetan eskerrik asko, nondanoi, gaur hona etorri zaraten hoi, eta baita streaming bidez urrututikan jarraitzen ari zareten hoi ere. Datorren, abenduaren 3an, 50 urte beteko dira, Burgosko prozesua bezala ezagutzen dugun epaiketa hasi zenetik. Frankismoaren azken hamarkadetako gertakari esanguratsuenetako bat izan zen, mundu guztian oihartzuna izan zuena. Urteurren hau aprobetxatuz, baina batez ere garai ura gogoraratzeko asmoarekin, erakusketa bat antolatu dugu, Arantzadi Zientzialkartea, Euskal Herriko Unibertsitateko Giza Eskubideen Katedra eta Gipuzkoako Foru Aldundiko Giza Eskubide eta Kultura Demokratikoko zuzendaritzatikan. Erakusketa hau, Euskal Herriko Unibertsitateko Carlos Santamaria eraikinean izango da, eta datorren ostiralean, azarako 20an, zabalduko dugu. Eta 2 hilabeteko epez, urtarrilaren 26 arte egongo da zabalikan. Burgosko prozesua etako 16 kideren kontrako epaiketa bat izan zen. Batez ere, ustez behintzat, Meliton Manzanasen eriotzarekin zerikusi izan zuten etako 16 kide epaituak izan ziren. Epaiketa astebetez luzatu zen, 1970ko abenduaren 3tik 9 bitartera izan zen ahozko ikustaldia, eta hil bereko 28an atera zen epaia. Epaiak, fiskaltzak eskatzen zituenak baino zigor gogorragoak jasotzen zituen. 9 heriotza zigor, guztira 519 urteko kartzela zigorrak eta absoluzio bat. Mundu guztian oihartzuna izan zuen gertakari izan zen hau. Epaiketak iraun zuen egunetan, eta baita epaia atera ondorengo egunetan ere, mobilizazio jendetsuak, grebak eta ekimen ezberdinak izan ziren, bai Euskal Herrian, bai estatuko hiriburu gehienetan ere, eta baita nazioarte mailan ere. Azkenik, protestak hartu zuten dimentsioarengatik, eta nazioarteko hainbat estatuk egin zuten presio diplomatikoak eraginda, heriotza zigorroiek, hilaren 28an ezarri ziren heriotza zigorroiek, 2 egun beranduago, abenduaren 30an konmutatuak izan ziren. Erakusketak Burgosko prozesua frankismoari epaiketa izenburua izango du, eta Burgosko prozesuari buruz hitz egingo badu ere, ez dugu gertakari horretan bakarrik zentratu nahi izan. Frankismoaren azkeneko hamarkadak, 60. hamarkada herrialdetikan izango dugu, 70. hamarkada bukaerara arteko garai hori landuko du, 2 hamarkada, gutxora bera, frankismoaren bukaerako hamarkadak, eta frankismoaren azken hamarkada horietan Euskal Herrian bizizan gendu giroaz, gertaerez eta giza eskubideen urraketa ezberdinez hitz egingo dugu. Uste dugulako ondoren gertatutakoa, herri honetan ondoren gertatu diren ekintza lasgarriak, gertaera lasgarriak hobeto ulertzen lagunduko digulakoan, gaudelako. Gure gertuko historiako urte ilunak izan ziren haiek. Lehenengo hilketak izan ziren, bai etaren partetik burututakoak, eta baita estatuko indar armatuek eragindakoak ere. 1978an, Jose Antonio Pardinez hil zuen etak, hori izango da etaren lehenengo hilketa, eta ondoren etorko dira, Xabi Etxebarrieta beraren hilketa, Guardia Zibilen partetik, eta Meliton Manzanasen hilketak. Horiek izango dira, 1978ko udaran, burutu ziren lehenengo 3 hilketa horiek. Horren ondoren, dena dakigu, segertatu den herri honetan, zenbat zenbat zinfurmendu, eta zenbat hilketa izan diren. Erakusketan edukitan gehiegi sartuko ez banaiz ere, aurreratuko dizuet elementu nagusi bat egongo dela erakusketan, guretzako behintzat elementu nabarmena izango dena, eta izango da lurrean margotuta egongo den marra gorri bat. Erakusketa gela erdi-erditikan zatituko du, marra gorri batek, eta marra gorri horrek inflexio puntu bat erakutsi nahi du. 1978a hain zuzen ere. Aipatu ditudan 3 hilketa hauek gertatu ziren, lehenengo hilketak gertatu ziren urte hau. Inflexio puntu horrek atzera biderik gabeko puntu bat isladatu nahi du, modu simbolikoan bada ere, kartela ikusten baldin badezu 50 erdi-erditikan marra gorri batek
moztutzen du, marra gorri hori da, aipatzen dudan inflexio puntu hori, atzera bideri gabeko puntua, eta, esan dudan bezala, hortik aurrera gertatutakoak, denok ondo ezagutzen ditugu. Erakusketan giza eskubideek garrantzia nabarmena izango dute. Horregatikan, erakusketa honen antolakuntzarako Euskal Herriko Unibertsitateko giza eskubideen katedrarekin kontatu nahi izan dugu, eta bertako zuzendari Jon Mirena Landak landu ditu erakusketa honetako hainbat atal. Gaur ez dago hemen, baina erakusketa zabaltzen dugunean, datorren astean bera ere izango da bertan. Erakusketan ia 200 argazki, irudi eta dokumentu grafiko ikusi ahal izango dituzue. Komisarioa Javier Buces izango da, Arantzadi Zientzia Elkarteko memoria historikoko ikerlaria, eta gaur nire ondoan dagoena, gero berak azalpen gehiago emango dizkigu erakusketaren eduki buruz. Eta, esan deten bezala, Carlos Santamaria eraikinean izango da, Euskal Herriko Unibertsitatean. Ez da kasualidade bat. Nahi egin dugu, batez ere, gazte jendeari zuzenduta, pentsatuta antolatu degulako erakusketa hau. Guretzako oso garrantzitsua da, herri honetan gertatu dena ez hastea eta gazte belanabili ezagutzera ematea. Gai izan behar dugu gaztei gure herrian gertatu denaren memoria kritiko bat transmititzeko. Terrorismoak eta motivazio politikoko indarkeria mota guztiek gure gizartean eragin dituzten ondorio kaltegarriak ezagutarazteko. Askotan gertara mingarriak dira, oraindik, ez dira lakorren beste urte pasatu, baina benetan kultura demokratiko batean sakondu nahi badegu, ezin ditugu horrelako gertaerak ahaztu. Elkarren arteko errespetuan eta bizikidetza baketsu batean oinarritutako kultura demokratikoa eraiki behar dugu, berriro ere iraganeko akatzetan erortzeko. Memoria historikoa lantzerakoan, azkeneko urtetan, nahiko joera orokorra izan da batez ere gerra zibilean eta ondoren urtetan zentratzea, Aldundionek ere erakusketak eta liburuak eta hainbat ekimen egin izan ditu, garai horretan, gerra zibila eta ondoren urtetan, eta baita ere demokrazia garaiko giza eskubideen urraketetan, terrorismoaren biktimak eta bestelako biktimen inguruan lan asko egin dira, erakusketarak egin dira. Baina hor badago gure historian tarte bat, esango genuke, frankismoaren bukaerako hamarkada horiek, lehen aipatzen dituenak, eta horri buruz uste nahiko gauza gutxi egin dela, eta batez ere gazteen artean oso gutxi ezagutzen den garai bada. 60 garren hamarkadetaz ari naiz. Erakusketa hau pixkat utzune hori betetzera dator. Garai horietan ere, gure herrian, esan deten bezala, lehenengo hilketak eman ziren bai, baina giza eskubideen urraketa oso larriak eman ziren oso mota ezberdinekoak. Burgosko prozesuaren ondorioz ere, estatuak bere indarkeria edo gogortu zuen, eta, beste hainbat, hain ezagunak ez dien hainbat, gero Javierrak aipatuko ditu, baina beste hainbat hildako ere egon zian, bai manifestaldian parte hartzen zutelako, eta, horrek ere irutzen zaigu gogorarazi behar diala. Egoera pixka eta raro xamarra bizi dugu, COVID-ak eraginda, horra gongera azkeneko momentura arte zalantzan antolatu ahal izango gondun edo ez, baina, uste dugu beharrezkoa dela normaltasun minimo batekin bentsa jarraitzea, erakusketa bat ez da, jende pilak eta hundiak eragiten dituen ekintza bat, eta, unibertsitatean uste dugu momentu honetan Donostiarrek eta unibertsitateko ikasleek bakarrekan bizitatu ahal izango dute, dakigun murrizketak direlta, baina, urtarrila bukara arte egongo danez Donostian, uste dugu ordurako Gipuzkoarrek izango dutela bizitatzeko aukera, eta bestela, datorren urtean ere, asmoa badaukagu erakusketa hau bera, Gipuzkoako beste egin bat herritara ere eramateko. Orduan, izango dute nik uste eta aukera ikusi nahi duten guztiek erakusketa hau ikusteko. Igual, gazteleraz laburtzen pentsuatu hitz batzuk, ¿es? Como decía, el próximo 3 de diciembre se celebran 50 años del proceso de Burgos, un juicio que fue contra 16 miembros de ETA, acusados supuestamente por haber participado en la muerte de Melito Manzanas. Este proceso fue todo un acontecimiento en la época que generó fuertes movilizaciones en todo el Estado y ocupó portadas de diarios de todo el mundo. El proceso de Burgos se convirtió en este modo en una especie de juicio al franquismo, de ahí viene el título de la exposición.
y supuso también un hito importante en el final del franquismo. Hemos querido aprovechar esta exposición más que para hablar del propio juicio, que también lo haremos, para hablar de todo, bueno, de un contexto, de una época de nuestra historia que creemos que es crucial para entender todo lo que pasó en décadas posteriores. Decía en euskera que en la exposición habrá un elemento destacado, por lo menos para nosotros, por la simbología que representa, que es una línea roja pintada en el suelo. Una línea roja que simboliza el año 1968, año en el que se produjeron las primeras muertes, tanto de José Antonio Pardines, primera muerte provocada por ETA, muerte de Xavi Etxebarrieta y también de Melitón Manzanas. Precisamente 2 años después, por la muerte de Melitón Manzanas, sería el motivo por el que se llevó a cabo el juicio conocido como el proceso de Burgos. A partir de ahí, todos conocemos lo que ha pasado en este pueblo, todo el sufrimiento que hemos vivido. Y decía también que esta exposición se dirige principalmente a a las generaciones jóvenes, a las jóvenes, y por eso hemos elegido la universidad para organizar allí, precisamente porque queremos que el mayor número de universitarios posible conozcan esa etapa de nuestra historia. Sin más, yo creo que no me voy a alargar más. Le voy a pasar la palabra a Javi Buces, que, como os decía, es el comisario de la exposición. Él es investigador en temas de memoria histórica de la Sociedad de Ciencias Aranzadi y, es el que, que más trabajo ha hecho para organizar esta exposición. Eskerrik asko. Egun on guztiei. Burgoseko prozesuaren 50 urterrena bete da, eta erakusketa honen bidez gertatukoaren berri eman nahi dugu herritarrei. Zergatik? Nik uste gure herrian bai? Piztuta dago. Bai. Zergatik? Nik uste gure herrian Burgoseko prozesuan izan zen mugarri bat, puntu inflexio bat, eta nik uste pena merezi dula guain kontatzea ze gertatu zen, ez? Hala ere, Jon Ganbrak esan duen bezala, haratago joateko ere aprobetxatu nahi izan dugu. Alde batetik gertakariaren testuinguru historikoa erakutsi nahi dugu, ezin dugu ulertu duela 50 urte gertatutakoa 1960ko hamarkadatik aurrera gure herrian eta munduan gertatu zenaren ikuspegi orokorra izan gabe. Gainea, giza eskubideen aldeko alegatua izan nahi du erakusketaren honek, duela 50 urte gertatutakoa gogorarazteko, iragana ezagutzeko eta gure memoria berreskuratzeko. Azken hamarkadetan, gertatukoari buruzko hausnarketa egiteko aukera eskainiko digu erakusketa honek. Horregatik, 3 ataletan banatu ditugu erakusketa. Lehenengoa testuingurua kokatzen dugu, eta testuinguru honen barruan 3 elementu nagusia daude. Lehenengoa euskal kulturaren berpiztea, bigarrena lan gatazka, eta 3. Nortasuna, euskal nortasuna. 3 elementu hauek ezinbestekoa dira ulertzeko zer gertatu zen Euskal Herrian 60tik aurrera. Eta hau da ulertzeko azalpen testuaz gain, erakusketaren garai hartako euskarazko liburuak, lehenengo liburuak, argazkia, prentza artikuluak eta gainea Oteizaren apostoladaren moldeak ekarriko ditugu. Bigarren atalean, giza eskubideak eta errepresioa landuko ditugu. Hau da, giza eskubideen urraketaren gorakada urteetatik aurrera. 1968 urte inflexio puntua izanik. Urte hartan, Euskal Gatazkako lehen hildakoa izan ziren, eta hau azaltzeko Bentaundiko Oteizaren eskultura tarte berezia hartuko dugu erakusketan. 3. atari dagokionez, Burgoseko prozesurako erreserbatu dugu, baina hemen oso modu berezian arduratu nahi izan dugu. Agian oso ez ezaguna ez den gertariaren bedez. Hau da, 1970ko hildakoak Gipuzkoan. Horietako 2 Burgoseko prozesuaren aurkako mobilizazioaren ondorioz hil ziren. Roberto Pérez Jauregi eta Antonio Goñi. Eta 3. bat ekainean hil zen Guardia Zibilen esku, Imanol Andueza.
Atal honetan berriro, liburuak, argazkiak eta modu berezian hildakoen gauzak, 3 hildakoen hauek gauzak, pertsonalak aurkituko dituzue. Eta bukatzeko, heriotza zigorraren aurkako alegatu bat egin nahi izan dugu. Europan heriotza zigorra ezabatu arteko ibilbide historikoa luzea izan da, batez ere Espainia egon zen diktaduran. Decía que se cumplen 50 años del proceso de Burgos y a través de esa exposición queremos llevar a la ciudadanía que conozca lo que pasó. ¿Por qué? Porque creemos que el proceso de Burgos fue un punto de inflexión en la historia de nuestro país, tuvo una importancia vital en lo que sucedió a partir de entonces, pero de todas formas hemos querido darle importancia, hemos querido aprovechar la exposición también para contextualizar, ¿no? No solo el proceso de Burgos no se entiende sin contar lo que sucedió a partir al menos de los años 60 en Hegoalde. Además, queremos hacer un alegato a favor de los derechos humanos a través de la exposición. Para ello, la exposición se divide en tres apartados. Un primer apartado dividido, a su vez, en 3 elementos, que son el resurgir de la cultura vasca, la conflictividad laboral y la identidad, ¿no? El problema de la identidad. Sin estos 3 elementos, como decía, no se entiende lo que sucede a partir del año 60 en adelante, no se entiende el proceso de Burgos tampoco. Y para acompañar este primer apartado, además de libros de la época, artículos de prensa, fotografías, imágenes audiovisuales, vamos a tener los moldes del apostolado de Oteiza. El segundo apartado va a estar dedicado a los derechos humanos y a la represión, teniendo como un punto de inflexión también lo sucedido en el año 68, como ha dicho Jon, se producen los primeros muertos y de lo que conocemos como el conflicto vasco y va a tener una especial importancia esa línea roja que marca el punto de inflexión de los primeros muertos y por ello vamos a tener la escultura de Oteiza de Bentaúnde muy presente. El tercer apartado y último va dedicado al proceso de Burgos. Si bien hemos querido darle especial importancia a una historia igual menos conocida, ¿no? Que al final son los fallecidos en aquel año, en 1970, a manos de las fuerzas de seguridad del Estado franquista. Son 3, 2 a causa de las movilizaciones en contra del proceso de Burgos, Roberto Pérez Jáuregui y Antonio Goñi, y un tercero que murió en junio en un control de tráfico a manos de la Guardia Civil. En este tercer apartado tendrán especial importancia, ya digo, estas 3 personas y elementos personales de ellos 3. Y para terminar, un alegato en favor de los derechos humanos en contra de la pena de muerte, ¿no? En Europa, el recorrido hasta la eliminación de la pena de muerte fue largo y más aún en un lugar donde había una dictadura como era el Estado español. Besterik ez. De que la exposición estará en el campus de Guipúzcoa, ¿no os habéis planteado los campos de Álava y Vizcaya? Bueno, en principio somos la Diputación Foral de Guipúzcoa y nuestra acción se centra en Guipúzcoa. Entonces, ahora, como mencionaba, vamos a ver la exposición durante 2 meses en el campus de Guipúzcoa, de la Universidad del País Vasco, y posteriormente, el año que viene, la idea es itinerarlo y llevarlo a distintos municipios de Guipúzcoa. Si a partir de ahí alguien nos muestra su interés en querer llevar la exposición a algún otro lugar, pues desde luego estaríamos dispuestos a colaborar, pero en principio nuestro ámbito de actuación se centra en Guipúzcoa. Galdetu nahi nizuen, jartzen banaiz 18 urteko unibertsitateko ikasle baten larruan edo begietan, nola ikusiko du hau kontu zarrak, paper zarrak, historia edo lagunduko dio nolabait gaur egungo egoera ulertzen edo nola ikusten duzu hori? Hombre, nik uste dut, eta aipatu dut, gaur egungo baino ordutik hona gertatuko den guztia ondo ulertzeko ezinbestekoa da bere garaian ze gertatu zen, momentu haietan, hamarkada haietan ze gertatu zen jakitea. Hoiek ez dudana ere nahi ulertzea da gertaera haiek justifikatu zutenik ondoren etorri zena, baina bai testuinguru bat jarri, bai aurrekari batzuk jarri eta ulertu ze girotan, ze kontestutan gero beste ibilbide batzuk eta beste jarrera batzuk edo posizio politiko batzuk sortu zian.
baina hori da, inolaz ere justifikatu gabe haiek izan zianikan ondoren etorri zenaren jatorria edo. Frankismoa danako ezagutzen dugu, zer gertatu zen, frankismo giro horretan sortu zen adibide bat jartzearen eta baina horrek ez du esan nahi, ondorengo guztia justifikatzen duenikan nire ikuspuntutik behintzat. Bai. Hori da. Eta lehen izaten doana, frankismoa ere askotan hitz egiten dugunean, eta unibertsitatean, edo eskoletan, edo hitz egiten denean, eta beti tanok esaten dugu oso gutxi hitz egiten dela, historiako irakasgaietan beti azkeneko gaia izaten da, eta askotan ez gara iristen, edo oso gainetik eman izan da, eta hori izan da beti kritikatu izan dugun gauza bat. Hori izateaz aparte, beti zentratu izan gara Gerra Zibilaren ondoko urteetan esango dugu, kartzela, erbesteraldiak, eta bar. Gero egia da, azkeneko urteetan, batez ere Jaurlaritza esfortzu handi bat egiten ari dela, gertuko memoria hori, biktima ezberdinak, eta ikastetxetara eraman, testigantzekin, eta bar, baina hor geratzen da tarte bat, erderaz, tardofrankismo desaten dena, frankismoaren bukarako hamarkada hauek, pixkat ilunpen edo geratzen dienak, ez dienak horren beste landu izan, ez dira erakusketak antolatu izan, ikerketak ere gutxiagoa dira garai honetan, eta garai hauek ere oso garrantzitsuak izan ziren ulertzeko herri honetan zer gertatu zen, eta batez ere giza eskubideen urraketa oso garrantzitsuak eman ziren, ez hildakoak bakarrik, hildakoak aipatu ditugu, baina egon zian tortura kasuak, egon zian, dakigu, estados de excepción, eta bestelako represio gogorrak bizi izan ziren, gero eriotza zigorra ere aipatzen dugu, Burgosko prozesuan, eriotza zigorraren aurrean ere sortu ziren herri mugimendua, mobilizazioak mundu mailakoak izan ziren, estatuari berari ere, lehen aipatu dugun bezala, eriotza zigorrari konmutatzera, forzatu edo behartu zituzten, orduan, hainbat giza eskubide ezberdinen inguruko jarrerak edo azalduko ditugu. Gero ez dugu aipatu, baina erakusketan pixu nabarmena izango du ere bai Euskal Elizaren paperak. Gai guzti honetan, atal espezifiko batzuk izango ditu, hemengo apaizek eta hemengo Elizak izan zuen jarreraren inguruan giza eskubide urraketa horren aurrean. Honnei buruz ere askotan hitz egin izan da, eta nik uste dut, ondo datorrela gogoraraztea, benetan, ze jarri izan zuen, horrek ere argi pixkat ematen digulako, ez? Eta, ikusiko da, ez da tornazien edukiak ikusten dituzuenean, baina, horrek ere izango du nahiko isla da garrantzitsua. Nik uste dut gure gizartea, euskal gizartea heldua da, eta esaten dudanean heldua dela, esan nahi dut gazteak ere heldua dira, ez? Gure unibertsitateko gaztea heldua dira, dana ulertzeko eta testinguru osoa eta historia osoa kontatzeko, Eta gaina eskubide bat da, jendeak jakitea ze gertatu den, ez bakarrik partxe batzuk edo gauza batzuk edo hildako batzuk edo historia partzial bat, baizik eta etorkizuna erakitzeko behar dugu historia osoa ezagutzeko. Eta nik uste dut historialaria bezala, ikerlaria bezala, ezin dugu historia banatu edo partekatu, baizik eta historia osoa kontatu behar dugu. Orduan, hitz egiten badegu giza eskubideari buruz, edo hitz egiten badegu errepresioari buruz, etari buruz, edo frankismoari buruz, edo ze gertatu den Euskal Herrian azken hamarkadetan, azaldu behar dugu dana, azaldu behar dugu nondik atoz ze gertatu zen, eta hori ulertzen badegu, hori ondo azaltzen badegu, nik uste gure gazteak, gizarte osoa, ulertuko dute gauzak, ez da justifikatzeko ezer, baizik eta ulertzeko heldua gara, eta nik uste euskal gizartea heldua da.